Gabon, Hernaniko Galerta pilotalekutik hasiera duenak amaiera ere beti izaten du. Apirilaren 17an ekin genion 2023ko erremontariri eta azken geltakira iritsi gara. Bidean asko gotzatu dugu, baina honena gaur bizi izateko esperantzan etorri gara frontoira. Manuel Agrezabala, Matximigarrena, Gabon. Bai, Gabon. Birikoteak badakigu zeintzu diren, ikusmina bazegoen lehengo astelenean, baina ostegunean pelota aukerak eta egunean ikuste areagotu egin dela interesa. Juanenek esan zitenak esan da, alegia, ez zirela urriza pasatzera joango, iaia beti aurkari gehienak joaten diren moduan, berari erasotzeko asmoa dutela. Ez dakit benetan hori pentsatzen duen, edo helburua aurkaria pixka bat nahazte izan dut. Bai, bueno, nahi duztak pixkat arrazoi pixkate badaukala, Ia asko obsesionatze baldin baiz ari pasatzeu beharrakin, askotan eztek egiten, gehiagiki pasatzek, eta hemen erreboten bazekiu urriza jungo zaiola Martiren nahi launtzea, eta beak min asko egin lezakela errebotetik. Urrizaia beti izan hori da horrelakoetan favoritoa, Iñaki Gaztelu Gabon. Gabon. Baina, maiatzaren batean jokatutako partida, tanto bakar batez izan bazen ere, irabazi egin zuten, Segurolak eta Juaneneak bestetik barkatu aurrelariak urrizari azken 4 partidak irabazi egin dizkio, beraz, sinisteko motiboak ere badituzte. Bai, bikote arriskutsua da, eta gero askotan esan duen bezala, Segurola nik uste txapelketatan hazi egiten den pilotari da, baina, bueno, ikusin behar da, partidu denak ez die berdinak izaten, da nik uste urrizak berak beti gorako bidea indula, baita Martirenake, eta irabaztea kosta ingo zaio gaurren ikuste urriza beti hor gogorra da, eta abertze partidu ikusten duen. Pelotetan, materialean, aldea handia dago, urrizak eta 2 pelota oso motel aukeratu dituzte, 2 motel, beste berriz, 3 oso bizi eta bizi bat. Bai, bueno, nahi duztak bizilekin urrizak las jokatzeula. Ikusi beste gezuan barrenetxean kontra, ematezin pelota oso bizila zehola, baina beak arekin bina ondit egiteik, eta bai, beak motelak aukeratziare ondo irutztak bere jokua aurrenean bateatik baina bizilekin oso arriskutsu bat egurriza. Itzordu handietan, garrantzia handikoa izaten da beti, norberak berea ematea eta horrelakoetan ikusi egin behar aldartetan etortzen diren eta bakarren bat beste baino urduriego jartzen den. Bai, egi esan pelotari oso gazte bat daukeu tarten, Martirena bezala, eta beste 2 esperientzik gehiago daukena, lehen esan duen bezala Segurola hazi iken dena, Juaneneak txapelketa ona indula, eta aurretik aipatzen aituga Manuel Tabik nola urrizai irabazi inbartzaiola, arazo hoxe izaten da, bera partidu ez dula galtzen, eta beti saiatzen dela besteri faiatu azten, eta hortan oso gorra dela, eta urtetan zehar demostratu indula. Giro bikaina izan dugu, jaialdi batzuetan, inoiz baino jende gehiago etorriko da gaur gauean, Elena Azpeitia, ez dakit pronostikoak zertan diren, Gabon zuri ere. Gabon iruroi eta Gabon pilotazaleo, batira, nik uste dut dena edo ia dena esan duzuela, ia da, eta ez dakit, ez zer aportatzeko berezirik izango dudan, baina tira, bai, pasaden astelenean, final aurrekoetan ia da Galertan giro berezi oso bizi izan genuen, eta gaur zer esanik ez, nabaritu egiten da Galarretan kanpoaldean ere bai, hor txartelek inguruan, eta bernan, eta bai, nik uste dut gaur sekulako jendetzat horriko dela gaur Galarretara, eta, bueno, hori ere kudeatzen jakin beharko dute, noski batzuk oso ondo dakite, adibidez urrizak ez, 1000 final jokatu ditu, baina Iñaki gaipatuta bezala Martirenarentzat adibidez aurrenengo final handia da, izango da tentsioa, izango da urduritasuna, eta tira, hoiek ere gaurko finalean jokoan izango dira. Pelotariak berotuta daude, berehala ekingo diote finalari, hemendik aurrerako aurkezpen guztiak Oiana Maritorenaren esku geldituko dira. Arratsaldeon guztioi eta mila esker gaurkoan gurekin hemen izateagatik. Arratsaldeon eta ongi etorri! Azkenean, heldu da egun handia. Pilotari orok nahi duen eguna. Galarreta jendez beteta. Denak adi kantxara begira, eta isiltasuna nagusi. Iritsi da ametxetako eguna, eta guk dena prest dugu urtero bezala, erremontari saioari, Sagardoaren txapelketaren 13. edizio honi amaiera emateko. Hemen da final handia!
Eta hementxe ditugu azken gerlariak. Finalera heldu diren 4 borrokalariak. Hori bai, beraien bidaia, ona iristeko bidaia ez da erraza izan. Gogor aritu dira kantxan. Larrua harriaren kontra ikusi dituzue astelenero. Eta norgehiagoka zirraragarriak bizi izan ditugu hemen Galarretan. Kolpez kolpe, pausoz pauso, hemen gara final handi honetan. Hemendik benetan ederki sentitzen da Armaiak duen pixua. Zenbat begi, zenbat taupada uneotan. Gure pilotariek ere hori benetan gorputzean sentitzen dute. Dagoeneko beroketa lanak egin dituzute, ikusi dituzue, nerbioak dantzan dituzte izerdia gorputzean, eta urduritasuna sentitzen da hemendik Galarretan. Hala ere, eurak baino lehen, beste gerlari batzuk ere, aritu dira leia honetan, guda honetan parte hartzen. Hemen izan ditugu joetake astelenero. Denek nahiko lukete oraintxe hemen kantxa honetara etorri, baina gaurkoan soilik azken 4 protagonistak ditugu. Bueno, ez dakit 4 ote diren benetan. Bada beste protagonista bat parte hartu ez duena, hain justu, baina nor da edo zehazki? Zer da? Zuetako askok ikusiko zenuten aurkezpenaren egunetik hementxe gurekin izan dugu. Astero Galarretan, telebistan, sare sozialetan. Berak egin ditu partiden laburpenak. Berak deskribatu dizkigu tantoriko berenak. Bikoteen evoluzioa ere berak erakutsi digu. Zalantzarik gabe kirol munduan zeresan handia sortu du. Eta ez kirol munduan bakarrik, baita haratago ere. Baina bere guda ere amaitzear da. Aurtengo edizioko narratzailea bera izan da. Txapelketako ikurra eta bozeramalea. Gustatuko litzaidake, oraindik norbaitek ezagutu ez badu ere, gaurkoan hemen aurkeztea. Denek begira ezazue han ditugun pantailetara eta hortxe ikusiko duzue erremontari! Kaixo, Oiana. Alaxe da, iritsi da azken guda dantza. Hementxe naiz ni gaur azkeneko irakurketa egiteko. Plazerra izan da, zuokin astez-aste erremontari saioa izitzea. Zagardoaren txapelketa, inoiz gaino bizia odago. Eta sekula gaino lehiatuago gainera. Gogorra izan da kantxa barruan. Gozamena aldiz, kantxa kanpoan. Lehia benetan gogorra izan da ortengoa. Eta eroritakoak ezin ditugu sekula aztu. Aurro eta ore. Leonak erortzen, Antsa eta Zaldua izan ziren Aburuza sagardotegiarekin bat. Bigarrenak eliminatzen berriz, Aldabe eta Azpiroz izan genituen Petritegi sagardotegiaren banderapean. Aurreko azteko final aurrekoetan, Goikoetxea 5. eta Garrenetxea 4. kanpoan geratu ziren, Oialumezar sagardotegiko 2 erremontariak. Geroko borrokan, Ezkurra 2. eta Zuairik galdu zuten finalerako pasea. Gurutz eta Bidez Txuleta sagardotegia izan dute biek babesleku. Honen bestez, gaur azken 4 gerlariak ditugu hemen. Gaur erabakiko da, nor kukituko duen kirolaren zerua. Nor sartuko den erremontearen historian. Eta noski, gure bizilagun, biziraupen eta bidelagun ezinbestekoa ere, hemen da. Bere bultzadari esker erremonteak jo eta zu diardu 2023 urtean, hautsak arrotzen, bidea urratzen eta etorkizuna zabaltzen. Hau guztia ere oronari esker. Eta kitxo, finalera heltzeko altzuten dena egin dute. Dena egin dugu eta nireak ere egin du aurten. Gula honekin bat bukatuko dut eta lana. Astear da lehia, goza dezagun orain eta manten dezagun beti. Erremonteak zuen indarra behar du, hau ez baita jolas bat. Irabazi gaur,
bi erremontarik iragaziko dute, baina egunerokoan denok bultzatuz gero, etorkizunean ere gurea izango da garaipena. Honen bestez, sorterik onena gaurko lau gerlariei. Mila esker denoi, eta orain lan guztia zure kontu Oiana. Eskerrik asko zuri ere, ekin eta bultza urrengo urtera arte. Geurea izango da garaipena. Mila esker erremontari eta urrengo urtera arte. Ikusi duzue, honen guztiaren atzean, lan handia, ikusgarritasuna, ilusioa eta berrikuntzak. Erremontariren lehen egunetik, erakutsi dugu aitzindariak garela. Aurrekaririk gabe, iraganari lotuta, etorkizunaren bila jo dugulako. Bidea urratu, ausartu eta geroa borrokatu dugulako. Baina tira, denak urduri zaudete gogotsu eta irrikan hau hasteko eta gure protagonistak ere prest ditugu. Gu ere prest gaude. Beraz, sarrera eman beharko diogu honi amaiera emateko. Jarraian, zuekin gaurko lehenengo bi protagonistak. Gorriz, Alorrenearen izenean, Urriza eta Martirena. Eta urdinez, berezi hartua Sagardotegirenean izenean, Segurola eta Juanenea. Eta hemen nire aldamenean, Ander Muruamendiaraz Galarretako epailea. Berak botako du final honetako txapa. Urdinak! Eta orain bai, eman diezaiogun hasiera final handi honi, zorterik onena lau pelotarientzat eta erremonteak bizirik jarrai dezala. Goza ezazue! Estar en la final y tal y como empezamos el campeonato, pues es para estar muy satisfechos, pero ya que estamos aquí... Situazio oso zaila pasatzeko partidu zidan zehar, batzutan galtzen, paliza batera arte ginen, guk eman ere ginen, situazio difentek eta zailak bizitzeko, bainat hortan oso gailua hola da, eta berak bete bere burungan asko sinesten dut, eta igual zitzaion zezagero bato, nire esenatu egon tere berak konfiatu neregan, eta nek erantzun dut egia esan, eta nik uste bikote oso honekin egera, eta finalen irabazterateko erela. Nuestra trayectoria durante el torneo ha sido de menos a más. En semifinales hemos hecho, yo creo que el partido más completo y como mínimo dar ese nivel, incluso si podemos dar un puntito más, pues mejor. Ibai está mostrando que no está haciendo ver que sea un debutante. En la semifinal ha hecho un grandísimo partido y un pelotari que es capaz de dar su mejor versión en una semifinal es que no le tiembla el pulso y ojalá sería muy bonito que podamos ganar esta chapela juntos. Pareja muy complicada, han llegado a la final merecidamente. Yo creo que es quizás la pareja más compensada del campeonato.
lata gara mateu. Uriza, urte guztitan. Hazi beti gaizkitea, baina gero beti tope ailatzea. Ya en la liguilla nos ganaron, así que sabemos que tenemos que salir a por todas. Baki Uriza ondila dela, baina irabaztia badago. Nere burutzen ez daude beure favorito, mundu guztientzako gala zango dure, baina finalen ez da favoritorik, finala jokatu imerdere eta esaten igauzti imerdere. Hay que ganarles, no van a regalar nada, así que vamos a intentar ir a por ello. Hementxe dira lau protagonistak, aurkezpenak egin eta gero, benetako ordua iritsi da, sakea urdin eta lehentxeago aipatu dizuegu alde handia izango dela, bikote bakoitzak aukeratu duen materialean. Biziak oso biziak urdinenak, motelak oso motelak, Urrizak eta Martirenak aukeratutakoak. Maiatzaren lehenean jokatu zuten elkarren kontra hirugarren jardunaldian, 3-setetan tanto bakar batez irabazi zuten berezi hartuako ordezkariek, lehendabiziko sakea Juaneneak zabaletik aterako du. Urriza. Oi! Aurrean gozo harrapatuko du hiru indarrak, errebote luzea izango da. Enman egin dio Juaneneak. Lehendabiziko pilotaka da Segurolak. Aurreratuta Juanenea, baina zaila zen pilota hori, lehendabiziko tantoa gorri. Pelota. Saca las bolas, porfa. Bueno, hasi dio finala. Eta lehenengo tanto behintzat pelota hau izenek, eta, bueno, hau ikustek pelota bizila atea duela, bikote urdinak, eta nahi iruztak pelota honekin Urrizak jokau gola. Estas son nuestras más limpias. Bota todas, a ver cuál te... En principio... Egin zuten pilota aukerak eta 50 jarri zizkieten aukeran, eta horietatik bikote bakoitzak launa pelota aukeratu zituen, beraz 8 daude Ander buruan Mundiarazek daukan saskian. Josebe Artzeluz, gorrien botileroa, eta Joseba Etxeberrierna, Mirubia urdinena. Barrutik ateratzen saiak Martirena, txapelketanetan bietatik ikusi dugu, Zabaletik eta Barrutik txokotik hasiko da. Eta urdinen peloteekin, Gero bosta, basta bizia ba, hori ere komunizio bat atzia, eta hori aurrego zetetan egiro du. ¿Eso qué? Bigarrena. Altavoz dizi, hostia. Bainate? Venga. ¡Qué bueno, Marte! Sakez egindako izan da bigarrena. Baina. Bigarren tantoren Lila Gorriak. Tento! Segurolak. Aire! Sakeari, bota egiten du, gaizto jarriko da, baina kanpoan egin du eta lehen da biziko aurtinetzat. Bai, ez dio konfiantza hundikin tira hor Martinenak beldur pixkoatekin, aurreneko sake ona indo, bigarrena eskura emando, eta hor pilota txarra etzune, baina berak nahiago txokotiken sakatu, beti esaten do, gero pilota hona itzeko eta gustorago haitzen dela, baina bueno, ikusi, berda, ze nerviok egin da, ze temple dauken. Lehen da bizi atera duten pilotarekin, Juaneneak. Oi! Eskatu Saldi Aztarrak. Martirena. Aire, aurrera! Venga! Alboko postura, sartua Segurola. Venga, lasai! Urriza. Dale! Aire! Aire, gero atetzen da, venga! Dale! Ezkara nahikututa erasoan Urrizak, hirugarrena, 3-1. Hasiera altan, Juanenea oso entxufatu, Aintzen, oso sartu partidun, ikusten da, zea bereziki, motivazio berezikin daola, Eta nahi Urrizana asko gustauzatana izentek bere atzelaiei konfientzi emateatik pelotia aukeratzeko garaian, behai utzizeko aukeratzen, Eta hoi mutilai leheneko finala izengoik, eta konfientzi ematea ondo zeo. Ezkarren pilotarekin berriro. Alorreneako bikotea. Ibairen sakea.
Pasa! Aire! Bera egin du pilotak. Zuke! Sartu egin behar izan du Segurolak. Urrizak bipareta, bai jauna. Barre, hostia! 4-1. Baitana bagaitxek ilan, zein gozun, gaina erakutsi gintzok aurretikan, baina hola inezkeo, ja ezinezkoa aliatzia, pelota horta, Segurola. Doktore, arrisko hondik hartu gabe. Bai, arki iten duen jokaldi, askotan faltan botatzen du gehi oitea, nik neonek askotan esan do txapelketa hontan zehar, aukerako pilote eukita, o konfiantza faltagatik, o ez to botatzen, baina oso errex iten duen jokaldi da, eta gehi oin behar luken nik uste. Sale! Artirena, gutxi azkenunean Segurolak, eraman Juaneneak. Gurriza. Berrize, berdine ipa. Berriz! Bote egiten badi badu, akabo, alaxe egin du Rupti zegoen Segurola oso. Eraso korrezi da Javi Urriza. Bai, venga, aire! Venga! Martirena gongi sakatzen baldin bado, azkeneko bisaketan bezala eta dominatzen baldin bado, Urrizak aukera dunen ikuste inkarra aukera gero eta gehiago gaina. Eta hor zabaletik aukera hori zeitu ikusi zaiok. Martinenaren sakea. Segurolaren erantzuna. Hortxe du Beñatek iristen bada. Erreboteetan saiatuko da. Urriza, Martinenari laguntzen, orengoan eskatu dio, baina ala ere atzelariak jo, eta gora. Bai, bazpade... Venga, atzetik aurre errako pilota, sake denak atezen txuk, Espeto lasai. Errebote. Denak atezen txuk, venga. Eta bost geldituek eta beha sartziek errebesakin. Zazpia! Hor, venga! Venga, altura, Da azteko reman beldurri gabe la hostia. Hor, Beñat, Hor, atza, jarri gabe, venga, atza! Eta berria eskatu dute, zazpigarrena. Venga, Orain arte erabilitako hirurak, urdinek ostegunean aukeratutakoak. Gari! Juaneneak aterako du Zabaletik. Oi! Bildu! Eskatu atzelari urdinak. Venga! Eta sartu da, jautzi txikia eginda. Venga! Oi! Boi! Etxi irindarrak. Erasoan Juanenea. Boi! Berriz ere bai, ederra du hau. Kanto, aritz. 3-5. Juanenea indartzua ikusten da, nola eskatzen dion, da aurrean nola joan den, da nola soltatu dion pilota horreire, Bai, doktore bituik eskarpa eta ozen eskatzen nahi dek Segurolai, Hombre! Ondo ikusten partidua. Beñat, sartu herria. Juanenearen sakea. Aire, bai! Aire zerantzun dio. Urrizak, azpitik orain. Garitz. Gero, venga! Segurola. Venga! Tira! Martirena. Beñat. Larga! Torri! Urrizak eraman da duela. Aire! Lasai! Segurola. Venga! Aire! No. Ia. Handia egin zuen, baina ez da frontizera behar bezala iritsi, 6-3. Ze ziztu eman dion, aparte alturaik hartu gabe, hemen erreboten horrek denbora gutxi emateik jartzeko. Orain arte neurri hartu ezin da dabilina, Segurola. Laguntzen ari zaio atzetik, baina ez du pelotaka da unik jo orain arteko bederatzi hauetan. Bai, konfiantza pixkoa falta zela ikusten zaio, beti esan du, partidu klase hontan hasi iken dela, baina azkeneko partidun eta hontan ez du ikusten hasieratik da. Juanena bera bultzaka era bat, eta esikitzen nahi zaio, benga inez da. Zo konfiantzaik. Eta tanto bukatzen gaina aurreko partidun ezin bukauta tantua eta gaurre ala zidek. Juaneteko zaik, venga. Oye, Mardio, irutanto, venga. Y a cruzar a medio frontis por pared, nada más. Valiente al saque, nada más. Venga, valiente a ese segundo del pelotazo, Con alegría. Apa, Martí. Sebe hartzen luzen hitzak entzun ditugu, eta baita Juaneneak eta Segurolak euren artean hitz egindakoak ere.
Sardo txapelketaren finala ikusten ari gara, lehen da biziko jokoan gaude. 6 eta 3, gorriak aurretik, 15 izango da, bigarrenare 15 eta hirugarrena jokatu beharko balitz, 5 litzateke. Martirena. Ondo, orain segurola. Ondo. 4 eta 6. Poco más de comenzar a dar. Estaba al aire, ¿no? Dios. Oye, estaba mal para darle. Venga, Hoxe behar du konfiantza pixka bat hartzeko Aizarna Zabaldalak. Ba, irrestu hona izendek, alturiekin. Eta, bueno, Martirenan nahuan pelota hoi, baino, askotan ikusiko ju, ba, Urriza asko atzeatzen hor, behatzigarrengo kuadroaino. Asko kargatu zaio. Bai, eta pilota klase hori normalen eaman iten da oituta gode ikusten nola ematen duen, da arraro iten da botatzea, baina egia da velozia ondia zula eta kargatu intzaio. ¡Ha tocado! ¡Ha tocado! Falta eman du, epaileak azkenean, naiz eta lehen da bizi. ¿Qué? ¿Ha tocado? Balekoa ¿Y no ha tocado? eman duela. No ha tocado. Pasa. Además pasa. ¿Cómo pasa? Ya, además pasa. Ja, Se lía él solo. Bai. ikutzen duela ematen du. Bai. Nik, Eta... bai, zasengo nuke. Bai, pixkat eskubira itek, Bai, ala ematen. Traiektoria pixko aldatu jendela ematen doa, ez da oso garbikuz. Que no he tocado. Eta azkenen tanto eman dile. Qué alegría con pedir siempre todas. La hostia. Bueno, izan da tanto azkenen. Bai. Baina hoi... ¡Si no! Hoi ezin detxe juez batek. Eba, hoi ez daukei. Si no es. Berdinketaren bila urdinak. Erra doa. Eraman Juaneneak iritsiko alda. Bai, eta suertez, tanto. Arrapatu dituzte, 6-a. Bainatzeko lehen da biziko berdinketa. Beñat! Da falta, bai. Neire botia okerra indik, Bai. Bilato pilota, Venga, huevo y le mezcua, venga. Tanto da beraz, gorri entzat. Bai, ikustek botia okerra iteula behintzat. Eta guk hemendik igual ez du haitu, baina garbi izango zen, ez da inork esatuta deus eta nahiko garbi izango zen, Txapa igual izango zen. Urruti samar gaudegu haitze goreta. Martirena sakean. Azpi-azpiti, baina laburregi. Motz gelditu zaio, tantoa. Bilato pilota, 6 eta 7, beste aukera bat izango dute berdinketa lortzeko. Venga. Laugarren kuadroa. Gurea. Dagoen marraren aurretik egin du potea. Sakea eskuz aldatuko da eta segurola katerako du. Bihurritutakoa. Sino! Nola bait sartu da Urriza. Botea egin araziz. Atento! Aire! Juaneneak, segurola, pelota egokia da. Eraman azteko, barrua ingo du gero. Eraman, errebotea, guntzatu gainera. Urrizak, aukera orain bera agintzen azteko. Ez du alferri galdu nahi. Beste bat. Errebote garbia izango da. Hortxe bukatu da tantoa. 8 eta 6. Penalti laburra ingo dute botileroekin hitz egiteko 4 pilotariek. Marcaste negatzuk, Marcaste negatzuk. Ande. O era buena o ha tocado. Eso. Por eso. Era buena o no ha tocado. Bai, horra ditu, baina Anderri hemendikan haitu zaiok pasa. Venga, Eta orduan, hoi estik aldau. Rabia aurrintzeo. Ez, pasa esan baldin badu. Iman, pilotare. Eta indituna pizteak punto. Peloteon, gehiago bezala gatzuk. Begen nerviosoak. Ikusalde rebote luziak. Goitik geharak, bai, bipa eta botatzeko anguloa. Ez, hain, rebote garbi. Ariz, azken egoen arki defendido txapas, oso ondo, Ahora aukero que bajato, ez oso zinuten rebotekin. Pallo barra. Javi, estás para jugar la tira. En el momento que soltemos un poco la presión y gestionemos bien, nos vamos a ir. Estamos mejor que ellos. Al saque de Juan Enea, cuando no te acierta a cruzar, vete como vas, agresivo, y tócales pared sin miedo. Tú, cuando llegas mejor que Javi, pídele para ayudar. Y tenemos que intentar cruzarle a Segurola. Ese es el tema.
¿De acuerdo? Venga, chavales, venga, venga. Venga, Joseba Etxeberria eta Sebe Artzeluz entzun ditugu urren ez erren. Lehendabiziko jokoko bigarren zatiari ekingo diote Aldorreneko bikotea 8 eta 6 aurretik dela. Ozein da, boska? Eta ellos, zuek azkenako izena. Zazpia. Gorriek ez dute oraindik eurek aukeratutako pilotari gatera. Zazpia gurea! Gurea. Beharitz, Harritzekoa da, pentsatuta igual, ekarriko zuen besten pilotak izurratzeko, gastatzeko, askotan izaten da, holako estrategien bat burun ekarri, baina bezala ni harritu ikintzait, norbere pilotak ez jokatzea, oendiken. Que buena era, Marte! Horra, aguanta, behindarrakin! Esango japa, behaienakin irozten ziztik, eta okertze baldin ma, orduan irutztak, urrizak bere pelotak, bere jokua, ustez bere jokua eman goula orduan. Baina, ondo diguan bitartzen, bueno, Eta gero zebat aldiz pasatzen dene bai, ez? Pilota bat ustez hobea dela, eta gero kantxaratea eta gustorago beste batekin, da arretxekin seitu, eta... Karo! Goxino! Utzi segurola Juaneneari. Aire! Uriza. Aurre! Baztertu egintzaio. Zabado! Javi. Botale! Juanenea bertan da, bihurritu egin du pilota ezker horma ikututa, gurutzatu eta errebotera bidean jarri. Juanenea ez da iritsi. Oker kasetorkion pilota. 9 eta 6. Biaren aldie, gauz berdine gertatzen zaiola, ez oso ongi kolokatu eta gero soltatzea joaten da, ean matia berren xoabe eta hoi zaile da, beburu esalt bota eta lurrean. Eta gaina desberdin, hor zazpigarreko kuadrotik zetorrean, eta ja kolokatzeko eta ja beste arazo bat ekartzeik pelota horrek. Etzeok hemen atzen itxoiten errebotien nola ertengo zaion, baizik eta horrekan zetorrek. Aurrizak arki atzeatu do, konturatu da, denak aurreatuk zeudela, eta beburu arki behartuta nola dota duen rebotea. Martirena. Ega! Segurola, erreboteren zain geldituko da zelaria, baina oso gutxi atera zaio. Azpigarrena, berezi hartuako bikotearen zat. Zake kaskarra, bai, eskua. Eta Martirena... Hau gure pilota bera da, honek esaitiko jo, pasatzen nahiko sakekin, eskura ematen dioten ikusten do, tantoa beste egiten duela, eta... Izan do, partidu batzutan, txokotiken sakatzeko egun honak, eta berarek ero peloteoan nik uste gustorago ibiltzen dela askoze. Juanenearen sakea. Oi! Beari, dale! Labur gelditu zaio. Urrizari baina moldatu da eramateko ona pilota kada Juaneneak. Segurola. Eutsi Urrizak. Asko baztertu zaio, naiz eta Juaneneak berak eskatu. Eta ez du hortik ateratzerik izan, 10 eta 7. Defensan egin dago tantua, oidek. Hainbat aldiz aipatu izan duduna, Eutsi eta bat gehiago eta azkenen berak lortu tantoa. Horren defensan da pilota zail batean man da beste bat kolokatu eta tanto. Bai, Juaneneak jondagun pelotaka da bikaina izen de baino. Aire! Buena! Ai! Sino? Goi! Ez da iritsi. 11 eta 7, 5 eta 1 ere aurretik izan dira, lau tantoko aldea izan da, bigarren aldiz, gorriek izan duten alderik handiena. Buena, izango altzan hemen zabaletik eman. Nik uste ez Martirena berak deja ulertu dut esan diola, eta nik uste hoi zabaltzen zila, pilota. Bai, nire ala iruditu. Eta pelota bizilekin arki moldatzek urriza, Bai. Ega! Martirenaren sakea, segurola. Lari! Juanenea. Aire! Venga! Segurola. Urriza, bizi zabalean. Ondo, baina. Txikitzera, Javi. Eraman, pelota zaila oso. Juaneneak. Martirena. Arki. Zuka! 7! Urriza.
eraman hori ere, segurolak. Erabat abidea, erasoan gorriak, defentsan urdinak, hori ere bai, Aritz. Haze, defentsa, horrentxe urdinak erakusten ari direna. Ondo jetxitakoa, Juaneneak, aukera orain berak izan dezake, aurrelari lanetan, Saldi Astarra, bipare eta luzea, eraman Urrizak, segurola. Arrotutako pilota, kanpora, lanak eman die tantoa urdinei, zortzi eta 11-22 pilotak da jo eta gero, Juanene aurrelari lanetan, segurola atzelari postuak eskatzen dituenak egiten, eta importantea zen tanto oso bereientzat. Bai, eta izugarrizko tanto izendek, bai bilion artean, bai defensa eta bai ataken, Eta Martinen ere oso ondo jaude gor zuloi betetzea. Baina komplikau intzeko, azkenen hor, eta goertera hortan. Eta gero bete inda, soltatu nahi hortan, hartzea beharren, beso utxekin, da zabale aldein dio, baina tanto erra jokatu du, bai ataken eta bai defensan, Eta Martinenak tanto ontan bi pelotaga bikeina joitxik. Oso ona. Aurkarien pilota atera dute. Segurolak eta Juaneneak matzan akiruna. Mucho! Berriak ebeñat, venga! Pelota 1, nahiko motela, uste dut gure itzelo komeni eta ez bateko. Atera dute, eta zuzenean pilotaka da bakarra jota, tanto egin du sakez, Aritz Juaneneak, 9 eta 11. Ondo hori da moldatzen gauzakearekin. Bai, lehenengo saki hoindik patxan xamarra, baina noain ondo haide gurutatzen behertzen behintzat Urriza. Bai, luze, itendo gaina, zeiterrik hortan da Urriza baki sartu barraukela bestela errebota, jaten da bere postura, goiko postura horrekin, bote handi egin dio, eta... Noi, perfecto, gurutzatu. Venga, Beti aurretik orain arte gorriak, berdinketarik ez dugu izan. Gerturatu nahi dute urdinek, sakea Juaneneak. Segi! Tanto! Bi jarraian. Bai, horrek ez zeuken, hainbesteko zaitasunik, ongi atea zaio, baina soltatu nahi hortan takoa jo. Hartu ernaza lasai, harki ez da, lasai. Bai, kentzez dionen aprobetxa hori nahi dik Urrizak haintza pasatzeko. Eta indar horrekin. Ez dik ondo sartu zizton. Beste aukera bat izango dute aurkariak harrapatzeko. Aurreko biak alperri galdu dituzte, ea hirugarrenean zer gertatzen den. Hormatik atera eta gero, sartu da Urriza, baina aukerako hautsi dio segurolari. Aire sartu behartziola esan dio. Urrizak harrapatu dituzte, 11. bat egin da bibikoteak. Ez da erresa horre, bera ja erreboteko postura hartu du, eta leku hartzea joan da, eta ja airea aztuta. Jo, egi esan, aire hartzeko moduko, zu pauso bat atzein bazun, Bai, eta ondo, beko posturatik ondo ibiltzeko hor defenditzen nahi de, Baina pixkat aurratu eta harrapatu dik. Juanenea. Horrengo erdi-erdira atera du, baina ez du aprobetxatu Urrizak. Errebotea. Juanenea. Ondo. Martirena. Egin dio pilotak eta pasa egin dituzte markagailuan 5 tanto jarraian egita. Ig esan da bezala inigo, gora intzeo pelotiak, kargatu intzaiok eta bere posturatik kanpo geldituek. Nola ospatu duten, Juaneneak eta Mirubiak aurretik jarri izana. Ba, eta azken tantotan urdine dominatzen nahi dira, Juanenean saketik hasita, kendu itendo edo behartu itendo, bi saket tantore indito, eta gero segurolak aukerako hartzen do, eta gorrik sufritzen oain. Sake hona ere. Juanenea. Oinetara. Segurola. Ondo. Pelotaren bila Juan. Oso aurrean orain, Juanenea. Errebotean biak fresh, baina ez da atera.
Errebotean hilda pilotari 13 eta 11. Amaika eta 7 aurretik izan dira Urriza eta Martirena. 6 eta hutseko partziala sartu diete aurkariek. Eta errebotea botatzezkiotean, botatzea da onlekuiko, hoxe. Bai, eta hortaxe, jundek, ez zeok indarra handik eta eman, beheko posturatik jarri, eta haidiak enduz, hor erreboteen zuloa. Txost egin du pilotak eta ez die aukerarik eman ezertarako. Juanenea! Atento! Erreboteatzeko prest, Saldi Astarra. Urriza! Segurola, ondo lagundu dio, altura eman pilotari. Martirena gara iziritsi da, Segurola. Ederki jarritako pilota da hori, ederki jarritakoa. Ez da iritsiko, 14 eta 11. Hemengo tanto euki Urrizak arriskatzeko pelotia, eta ziek gurutatzea, eta gehitik gurutzatuik, eta gero gaintzea Segurola pasaudek. Baina, hoi aurreko partiu batzutan pasa zaio, aurreko tantotan nahiko agresibo hasi, hontan bezala aurreko seten nola intxun bi pareta hoik, eta gero dena nahiko xuxen da, Segurola hortan asmatzen baldin badio artista da, errebote azpitik botatzen, eta hor mina hundi ikendo, azkeneko tantotan ikusten nahi bezala. Baina, Urrizak arriskatzeko ez dek atrebitzen, igual ez deiko estenen, o galtzen oain bezala. Venga! Lehen da biziko seta erabakitzeko tantoa izan liteke Urdinentzat. Juanenea. Ikitzera joan da eta berak lortu du lehen da biziko seteko azkenekoa bipare eta ikaragarria eginda. 15 eta 11 azpian zeuden eta 8tik 15era zuzen joan dira Segurola eta Juanenea. Bai, eta hemen atxau berdeuna, nire iritsiz behitza lehenego ekintzen, Juanenea dek. Juanenea entxufauta sartu dek lehenego tantotikan, eta hor aurrea launtza Segurolai, eta animatzen, eta bere joko izugarri gustauzuta behintzat nahi. Bai, eta gero pilotari bada, ematen baldin badio pilota eta partiun sartu eta baldin bado mina asko iten du. Ikusten da, sakeak entzen baldin bado, ja mine iten du. Pilotazon bertane, Urrizare bera sufritua ziten dio. Hor bertane nola sartu dion pilota, gerri sartu eta goiti bera, eta mine iten du. Izugarrizko golpi ezagik, golpe espezial bat. Bai. Ea, botileroek eta pilotariek zenolako elkarrizketa izaten dute. Ikusten du, Peru pilotatu hau. Ikusten du. Friten dintxi. Baki rebotik izanatuko hau. Lasai. Baina ikusten du. Rebotik izanatuko eta atza eta bakarrik. Ematea gute izanen, behatzitik rebotatzen Urrizak, eta dominatzen pasatzen. Rebotea, justua, erraztu. Atza bakarrik, harri bakarrik. Bai ba? Iaritz, artibua nahi ezoen, dueño y señor. Zakiekin nahi ezoen, azerako bizak eskura manduzkot. Baina, bizbaita bat ezte bota, Valiente. Tiene que escurrir desde por cierto. Es todo confianza que azpite rebotera, la sabe. Ay, agarristi. Y venga, va. ¿Sí o no? ¿Verdad que sí, Ibai? Vamos a sacar una nueva de ellos, que haga daño cruzándole a Segurola. La estrategia es cruzarle a Segurola. Juanenea que eche donde quiera. Pero importante, crúzale a Juanenea. Perdón, crúzale a Segurola, perdón, con este ruido. Entonces, importante, si tú sacas Valiente y le cruzas, Javi va a tener mucho más pelota. Ya hemos conseguido que se habla mucho Segurola. Pero claro, tenemos que intentar evitar la derecha a huevo que está haciendo daño Segurola. Entonces, eso y los rebotes un poco largos, le pides tú si llegas, Javi. Pero tienes que tocar más pared. Estabas jugando como Los Ángeles, pero te han quitado a ti y les ha salido todo bien. Esto es un accidente, es un accidente. No es lo que va a pasar ahora. Tenemos que jugar con la estrategia esa y tú saca del ancho, pero una pelota de ellos. ¿Sabes por qué? Porque con la de ellos, si tú aciertas a sacar, a cruzarle, tú vas a tener más pelota para hacer daño, para tocarle pared y para jugar a medio de los dos. Eso es el resumen, no más. Pero vamos a ganar este partido, Venga, vamos, Javi, Ibai, aupa, venga. Alorreneako bikotea, kantxara bidean, aurki etorriko dira Segurola eta Juanenea ere, ez usteko emaitza izan da partidaren
nondik norakoa ikusita, 11 eta 7 aurretik ziren. Urriza eta Martirena, eta hortxe gelditu da ez, zatzera ez aurrera, Bikote Gorria 11. eta bestea berriz, 8tik 15 zuzen joan dira, Elena. Hemen txandu dute Sebe Arcelus, Gorrien aholkularia. Sebe, Gabón, 11-7 por delante, ¿qué ha pasado? ¿Es un accidente esto? Pues ha pasado que es una final, que hay mucha presión y que se ha producido un pequeño accidente. Éramos mejores, sobre todo Urriza muy superior, estaba jugando como Los Ángeles y ellos han acertado, les ha salido todo bien y a partir del error de Ander, del juez, que no se equivoca casi nunca, pues ahí nos ha afectado, ellos se han crecido y la verdad, han jugado al final claramente mejor que nosotros, pero les ha salido todo a la perfección. Y yo espero que en este segundo Yoko otra vez volvamos a demostrar que somos mejor pareja. Y de cara a este segundo set, la consigna es cruzar a Segurola, cruzarle a Segurola. Evitar la gran derecha de Segurola y cruzarle el saque desde el ancho, con la pelota de ellos. Vamos a ganar este partido. No sé si es una labor psicológica o si de verdad estás convencido. Estoy convencido y así espero que sea. Pues nada, veremos qué sucede en este segundo set. Eskerrik asko, Sebe. Lo mismo, Zuri. Zabalera etorri da Martirena, eta datu harrigarri bat. Urrizak 51 pilotaka da jo ditu. Sartu, Hogeita bat. Eta sakez 10 jo dituela kontutan hartuta, peloteban 11 baino ez. Hasi da bigarren jokoa. Segurola. Aurrera doa, Izarna Zabaldarra, bipareta, ez duela egin esan dio lehen botileroak, hortxe lehen da bizikoa, ez da eraginkorra izan, Urrizak harrapatu egin baitu. Aire, bera! Segurola. Venga! Eman! Beste aukera bat, aurrelari Gipuzkoarrak. Bai! Alan izan du eramaten Urrizak, errebotera, Juaneneak. Bai! Ik! Ez. Urdin entzat lehen da bizikoa. Había abierto al ancho. Esa está detrás mía. Eta aurreneko seten esan dut zela hain pilotazo gutxio eta gero errebotene konfiantza gabe eta ez da ona, pilotari hain gazte batentzat eta final baten da kosta ikentzaio errebotekin sufritzen, ez zine eman ez dabil errebotek eta beste konturatu die eta suabe errebote botatzen dizaizkio guain. Indar gehiegi gabe, Urriza ez aiatzeko. Bai, Josebak gaien botelleruk esan da bezala horta gundek, Juanenea baine. Eta haide ustezin Urrizak zaingo zala, baino zabalduta zoan Martirena eta errebote hau indar. Juanenearen sakeari, erantzun dio Urrizak. Martirena, gaizki jotako pilotaka da, ies egin dio, 2 eta huts, eta datu harrigarria, aurkariek ustegunean aukeratutako pilotarekin, 8 eta hutseko partziala lortu dutela Segurolak eta Juanenean. Bai, pelota motelen nahi ditu gateatzen, eta guain bezala, gaztia, usteik pixka geixo etorriko zainola, eta guain bezala golpia etorri baino lenti ezeoz. Juanenea, sake ona, asko behartu du Urriza. Segurola. Sartu! Aire! Venga! Behar bezala bihurritu Urrizak. Hoi, Sino! Aire! Aukera, Segurolak, ondo! Atento! Aire, Sino! Martirenak, hirugarrena jarraian, Segurolak. Bai! Tanto gogorra izan liteke aurrelariaren zat. Eskatu egin dio Juaneneak, baina ez dakit ez dion entzun edo, sartzeko moduko pilota ikusi, kontua da, sartu egin dela eta ez duela pilota eraman. Bai, bazpare paetan irristatzeko errebesa prepauta zen si puedes. Eta esku etoretzeko, baina Juanenean zago pelota honauan, eta eskaltzeo, baina iruditzen. Aurrekoa, Beretzako eretzen txarra, Segurolantzako pixkat eskumuturre sartu balu ongi, oso rigido bera gorputze eta goiti berako postura horrekin zaile, buena itea. Baina egie da, eskatu, diola bio hiru aldiz, eta usteko modukoa zela. Sale! Pasa! Bainate! Geixiago, gurutzatu nahi du. Anko Vega! Segurola leku. Konfiantza gutxegin ikusten ja Martirena. Venga! Luzegia, lehen da biziko sakea. Bigarrenean. Asmatzen duen. Aukera Urrizarentzat.
Eitsi Juaneneak, aizotu gintzaio gainera Iruindarrari, Bipar eta Segurola, kanpora, txapa jodu. Hau bai, entzun dugula. Jarki botatako zen, aukera ona, altu xamar botadula, horretik joan zaio kanpora, baino. Eta gero ikusten dena, urriza berak ez du, ataken hartzen, iniziatiba, emanetak eta botatzeko, Ez di utzi barren, partidu sartzen, venga! Martirena. Ondo. Venga, hoi bukau erratzukik. Hori segitu. Hiru eta bi. Nahiko alan izan du, Ander Murruamendiarazek pelotaren paretik entzeko. Hauzi egin eta hankaz zabaldu. Azken altin hartuta, pelak, erne ibiltzen da. Bai, azkar etortzeko hor pelotia eta... Eskutan bazaukik defenditzeko saria, baina hoi ez dik erabiltzen bate. No, ez daukelako habilidadik hortan, Arti! Venga, Beti. No me jodas! Beti bai, Manuel, baina ezkerrok nahi dutita pelota oso kanpora. ¡Qué hostia la ojo, tú! No juegas más tranquilo. Hankatik azteko horre, venga la hostia! Etzo dikta, venga guain! Eta pipilotak da horrizak, eta zortzi Martirenak. Lasa, Bipar eta pesto egon du, otaen! Hola, zitxo, Pelea, entendu, baina bota Beti hori, eman. Venga, errealo gabe, Guain fuerte, fuerte! Bigarren set honetako, bigarren berdinketa. ¡Apa, Marte! Beari! Bea, Bea! Juanenea, sake ziru tanto egin ditu. Nahiago izan du, zain gelditu, baina agian bila joateko pelota izango zen. 4-3 gorri. Amabi tanto egin ditu urrizak orain arte, zazpi Juaneneak, 6 Segurolak eta bat Martirenak. Bigarren set honetan, Hautesiago sakatzen ari da. Ibai Martirena. Juanenea. Urriza, ziztu bizian atera da pilotari, ezker hormari txatxi eta 5-3. Bai, boti egitea bagarra izunte Juanenea, baina altura ondutxe egin azkaz zaino. Pilotazo oso raroa, Zagin Igor kentzea hoi joan nahi zu, baina beste altura eman da. Arritzen zatu gain arte jokatzen nahi den bezala jokatuta, segi igual, pilotai eman partiu latzai daiten da. Martirena. Urriza iritsi da, Beti gora jo behar izan du. Ondo Juanenea. Martirena. Honek ere ezkerpareta rematu, baina barruan da, tanto. 6-3. Bai, baina hor botea jutanen Beti ezkerpat, haidek engatxatzen, Baina asko, Manuel, zuk esan da bezala, horreke azkar xamar diatzen dio golpea pilotan motela da, eta horretik joaten zaio, ezkerpat eta aldiero jotzen dut, eta desente gaina. Desente. Venga, lasai! Haure, barrua sartuko guan, baina justu duen, Bai. Tentzillon, Tentzillon, venga! Venga, Litzenga! Lehen da biziko setean ere, emaitza ikusi dugu. 6-3 gorri, baina gero irauldia eman diote markagailuari Urdinek. Martirena, ondo ari da sakatzen, Zabaletik. Lehen da biziko urak enduta. Lastertu egin zaio, Juanenea. Altura gehiagi, asatera joan da, 7-3. Grande Marti! Bai, ematea jundek eta aldein nintzen gora. Eta pelota zaila, eta diguain hemen paetatik Martirenak. Burua, Berreungarren pilotaka da finalean. Oso atzera atera du Martirenak.
Atzelaria sartuko da berriro. Jaitsi pilota. Ezin, Segurolak, 8-3. Ondo bideratu dute. Bigarren jokoa, lehen dabizikoa galdu dutenek. Etena etzaie egian gaizki etorriko orain Segurola eta Juaneneari. Puta madre, hostia. De ver, Ibai, esto es lo normal. Si tú sacas así de bien, no te hace falta más. Perfecto, ¿eh? Javi coge más pelota y así somos mejores que ellos. Entonces, seguimos igual y la pelota que te gusta a ti para sacar, esta que estamos jugando, la de ellos, más viva para que no entre Segurola al aire y Juanenea entrega a Javi. Esta es la estrategia. Lo otro ha sido un accidente. Vamos a ganar esta final. ¡Vamos! Venga. Javi, Javi, Javi. Ya me pongo, no puede ni. Kantxatik atera egin dira une batez, ez dakit aldageletan sartu diren. Ez, hemen atzea etorritu, Tienes razón, tampoco pueden probar pelotas, ya entró 2 veces, le dices a ellos también. No se puede probar, léete el reglamento. 8-3. Finala berdindu nahian. Alorreneako pilotariak. Martirena. Juaneneak atzetik. Utzi Urrizak. Ez sartu egin da ezkenean. Aukera Segurolak. Bihurritu. Juanenea. Ez, Segurola bera. Azken unean utzitakoa irutsi da. Ezker horma ikutu, baina pipadeta ez da ona izan. Zer egin dio pilota horre Juaneneari. Arrotu egin du, baina gehiegi. Aukeran, goiko toldoa jo eta 9. da gorrientzat. Tanto oso raru izentek, Secreto está en las patas, ánimo. Uste beko peloti utzi zeo, Martinen nahi da nolabait eamandik. Eta gero hemen azkenen suertez, Urrizak jotago pelota hori. Gero, Juanene azkeneko lau bostantotan ikusio pixko lekue galduta bezala. Han xobe eman dion pilotazo hartatiken, gero atzentiken azpitiken jotako pilotazoa, eta oain etzeon, belekun kolokatu eta pixkoat atera bezala inden, aurreneko tentsioaren falta bezala. Epailik jardundeik, pelota iporratzek iztaula, eta ez tabaidan, eta gauza horiek pixkate desen hau. Azkarien bolada luze eten dute. Urdinek. Y venga, Venga, dale aquí, Por descolgatu gani mantita. Bota la 6 tokora. Venga, delante. El 2. Berez ere, pelota motela aterako dute. Segi, segi, Ez debe estar bostando 6. Venga. Oin zakretik, venga, eura zakretik. Urrizak eta Martirenak aukeratutako pilotetatik bi atera dituzte Segurolak eta Juaneneak. Eta Jarik eta Ibaik bera ere ez. Beti aurkarienakin. Bilare neko motela da, Urrizan pelota, eta hori ere uste detzen duako meni. Atera egin dute dela ere, pilota errebotean da, eraman Juaneneak. Marti. Ahora egin dio berriro pilotak. Aritz, ezker horma, begiratzen egin dut pelota horrek. 5 eta 9. Emantzeo gitarra, baina fronti zen behera indik eta Kriston boti hartu dio. Asko mandio, baina ez da naturalatea egi esan. Traba egin dio nahi gabe Segurolak, eta Barkanen ezke, joan zaio, hortxe ikusiko duzu jokaldia. 5 eta 9. Juanenean esake ona. Eraman Martirenak, Segurola, hau bai. Laugarrenean bihurtu du tanto bipadeta. Partidan sartu nahian dabiltza lehen dabiziko jokoan egin duten moduan. 7 tanto egin ditu Segurolak, bi pelota galdu ere bai.
Politia izen da bipatia, gaina eskuta handi posturia. Eta aurri zentzago ezinezkoa. Honenea, hau ez du gurutzatu, Urrizak ez dio, gertzen etekin atera ala ere. Aire! Seguro da, ona. Txino! Urriza bera ere, txikitzeko pilota. Bera alde egin dio oraingoan biparetak. Dena alde zuela. Ez da aukeraiko bena askotan, errebes ziotako pilota aurrekoa eta bueltak alrebes, Manuel? Bai, efektua alrebes ekartzeik pelota horrek. Hemen ikustek, errebes nola altxatzeun. Eta puskatzea jundek, lehenko tanto nahi nundo, atea zailo bipaeta. Revesez, Jodek. Zuna. Han, Juanenea nola esan dion, venga, seguro venga, nahi, Litzon, kontuz pelota horrekin. Dale, venga. Sake berreskuratu du Ibai Martirenak. Ondo. Urriza oso aurrean. Oinetara doakio ezin eraman 11-6. Neik gustatzezetak bipaeta hori, Bai, goire. Bai, oire ona horre aurrea joan ezkeo, Bai. 15 tanto egin ditu Javi Urrizak. Eta Segurolak eta Juaneneak bien artean egin dituzte 15. ¡Venga! ¡Hostia! ¡Ey! ¡Me cago en Dios! Joseba Etxeberria, epailearekin. Ez da baidan. Segurola. ¡Aire! Martirena. Juanenea, bote egin araztera. Martirena, pasaitu dela ematen du. Txino! Bai. Alitzikoak. ¡Trai! Lento, venga. Oso. ¡Aire! ¡Venga! Urriza, Goiti berakoa, tanto. Berriz, abiaduran erain ezindako tantoa, ez dauke konfiantzaik, baina, bueno, hor velozia sartu ezkeo. ¡Qué bien parado el golpe ahí! ¡Ande! Eta anima honaien Urriza beti Martirena, Bai, txapelketa guzin zehar gaina, Lehen da biziko setean, 11 eta 7 aurretik izan dira Urriza eta Martirena. 11 gelditu dira ordea gero. Orain, 12 eta 6 alde areta handiagoa dute. Venga, segi. Valiente. Eta lehen ikasitakoarekin nekez, emango diete beste aukera bat aurkariei. Martirena, sakez tanta bakarra dauka, baina Zabaletik oso ondo ari da pilota gurutzatzen. Sale! Segurola. Urrizak atzera. Juanenea. Txino! Atzera egokia manda jetxiru pilota hori. Martirenak. Urrizak ezin. Zazpigarrena berezi hartuako bikotearen zat. Bai, pelota bila ez tekun aurreko Urriza eta baingo seko bastartu. Venga, Bia. Bai. Venga, animo. Bia. Urea. Lengua urea, bia. Hortxe duzue. Epailea eta seguro aldearen arteko ikamika. ¿Qué bola es? Jokoan da pilota, Urritzak atzeratu, Juanenea ez da garaiz iritsi, 13 eta 7. Venga. Ez alde egingo die, bigarren setan gorriei. Bai. Ikusi, Julen hori gertatzen, baina, bueno, oker raundi beharko luke haidien bezala, Juanenea, Martirena ongi sakatzen oain, Urrizare partiun sartuta, eta ni pixko puntu bat iruditzen Juanenea bajatu dela pixko bat. Martirena, bakea da. Bai.
Enman egin dio errestoan Juaneneak. Solta, solta! Ez da usartu, urrengoan gauza bere egiten. Martirena... Segurola. Ezin, Urrizak, 8garrena. Segurola eta Juanenearentzat. Bai, Segurola ondo pelota bila. Eta eskubira aldeintxo pixkat. Eta Urrizak ezin bitu bio pelota hori. Venga! Iari! Solta, Hirua berria. Dale, Dale! Bai, solta pixka! Hirugarren askatu dute orain. Baina arriskau pixka! Berriz ere, gorriek hautatutako pilota. Juaneneak. Bai! Atera zaio Urrizari, errebesez jaudu orain, Saldi Astarrak. Gurutzatu Jabik. Hortxe da Juanenea, enman egin dio gainera. Tanto. Aukera ikusi du pilota astintzeko eta bai astindu ere. Eta pasa, indo gaina, eman dion pilota oitik hartuta. Baina, betiren nahi Urrizak, guaine Urrizak aintzeno tantua bukatzeko pelotia zula, eta golpe segurua jute beti. Beti errebotea eta indarra ematea, eta hor. Eta baingon Juaneneak garapatu intzeo, eta beak bazeki uze golpea daukan Juaneneak. Geixio okertu barrekoa, pilota zoi. Venga! Amargarren tantoaren bila Juanenea. Ondo. Ikutu epailaren arabera. Eraman egin du Martirenak. Egin du Zabaletik Urrizak. Botea egin arazi. Juaneneak. Aire sartu. Vuelta izango da. Zer erabakitzen duten epaileek. Vuelta. Ondo indi Juanenea asko jetxita zoan. Eta ondo indi golpi ez tiratzia. Golpi ez tira balu, zoan buelta emango. Jetxita zoan, osgarrengo kuadroaino. Tentsio berezio bada gorko partido hontan, Bai. Jokaldi eztabaidagarriak, bat baino gehiago. Ez zaio lan... Está hablando por eso. Erraza egokitu Ander burua mendiarazi. Venga. Si no se puede jugar, tú. Pidiendo todo. La hostia, chico. Qué vergüenza. Está de fútbol esto en vez de pelota, copón. Bederatzi eta mairu, sakea Juaneneak. Urriza. ¡Bai! Seguro la sartu. Naitz eta atzelariak pilota eskatu. Dale! Juanenea. Aire! Bai. Bihurritu duela, baina ondo eutsi dio Juaneneak. Aire! Segurola, enbatera joan dago ere. Aire! Eraman, Beñatek. Urriza, zer egingo du? Bai! Goiti bera. Ondo Juanenea. Martirena. Aire! Segurola. Amargarrena. Beste antzeko tanto bat, aukerak euki, eta azkenen urdinek. Bai, eta azken biharregon nahi dira beste kunein, eta bai, Martirenek ondo zaindik, baina dikio Segurola, jarri gorra intzen. Oso ondo, Segurola. Eta Juaneneare azkeneko bi tanto, hiru tantotan asko soltatzen pilotai, aurretik indito tanto batzuk entzela ikusten konbiantzak, bino ene harrak ematen nahi da. Segurola gamar tanto egin ditu, Juaneneak bederatzi. Irua pixka bizia bada, eta nik uste hori aurrengo tantutan gugatea gaula. Itxaron egin dute, atera arte, eta ikusiko dugu. Etekin ateratzen dioten, larri, baina baleko izan da Juanenearen sakea. Aire! Ezker horma ikutu Urrizak, eta utz egin du orain. Pelota ona zuen da, Segurola min egiteko. Bai,
berrez sartzeko modukoa, bintzat, buena iteko, nik uste txapain soltatzea hola joan dela. Pixkate sekilibratu, egatu da, baina gainen da. Eta duda pixkate igual falta izango etezan horrekin. Opa, potro! Konfiantza ipeti, gazia bazkanen. Gero begiratu egin du, ea ona edo txarra izango zen, behar badak kezka puntio horrekin ere. Sartu da eta horregatik. Erori zaio pilota nahi etzuen tokira. 14 eta 10. Partida berdintzeko 4 aukera izango dituzte gorriek. Martirena, sake ona dau ere. Eraman, Aritzek. Aire! Segurola. Urra! Tira! Fanenea. Zela! Bai! Faneneak zara ingo du jokaldia. Eskura hartziko dio Urritzari nahi duen egiteko. Gurutzatu eta errebotetik guetan. Bukatu da, bigarrena. Banda amaitu dute eta azken set laburrak erabakiko du. Sagardoaren txapelketa zein bikotek irabaziko duen. Partio txiki batea bain, finala jokatu behar, bostatota. Bai, eta bostantotan suertek asko da ikusteko, behin haitunion bezala Etxabek esaten zuna, Mirubiak esaten zuen bezala, beste big partidu iri eta azkenekoa Kalakruz bada, eta benga animo eta egia pixkoat hortatik bado, Bai. Eta sakea gorri izango da, 11 tanto egin dituzte lehendabizikoa galdu dutenean, Urdinek berriz 10 orain, beraz, garrantzia izan dezake, sakea Martirenak izango du, biaia partida osoa 7. pilotarekin jokatzen ari dira, eta gakoetako bat, 2. set honetan, asko ari dela Zabaletik asmatzen sakea. Bai, sakiekin nik ez nien, uste hainbeste kenduko zionik, eta oso ondo haidek sakatzen Zabaletik hemen Martirenak. Eta gero sakek berak pilote horako konfiantza ematen doa, Sake eskura ematen dozunen eta sake bueltan tanto egin dizuenen beti eotentza hortan pentsatzen da hola beretzako asko zobe. Ea zer dioten botilleroek. ¿Tenéis algo que objetar? Estamos... Pasa aquí. Con este ruido no se puede hablar. ¿Estamos de acuerdo en que la estrategia es esta? Tú, con la que sacan ellos, que es la nuestra, se te queda un poco. Y con las de ellos, la que sacamos nosotros, te está atropellando un poco. Ponte un poco más atrás, bota más la de ellos. Te conviene para el saque, pero no para jugar. Importante, Javi. Solo te falta tocar más pared cuando tienes hueco. Pero no tienes que arriesgar mucho. Valiente tocar pared, solo. Porque claro, es muy fácil decir, pon la pelota entre medio, pero no puedes acertar todas. Entonces, de vez en cuando tócales pared para que la abramos más a Segurola. Y así tengamos más posibilidades de hacerle tanto a... Antes de irse. Escusko ematen da. Ai, ateko jo. Digo, berri jatea. Motela, berri jatea. Horregatik ez grazita. Venga, poste ahí. Y postea txabaketa jokatzen jo. Buru altza, Venga. Zakia, ikustemek eskura emango jokela utzi. Rebote bat imekoa sartu. Izan egin, gero inbitu pitantu segidan. De puta madre. Hor, zeiten pixkat zortzite iruta, despiste engatzuk, Relajo engatzuk. Guen buperan engatxau bat, engatxau. Bostea engatxau, Txapela jokatzen. Txapela bostea. Reboten dizartzea, Aritz, Reboten dizartzea. Eskatzen bainok, minain, tira. Joseba Etxeberriaren azkeneko hitzak izan dira entzun ditugunak. Berehala izango du Elena Azpeitiak aurrez aurre. Txapela 5 tantora. Horixe izan da azken hitzetako izenburua. Bizitzen ari da Botilleroa aulketik partida. Eta oraindik auskalo zer reakzio ikusiko dugun gertatzen denaren arabera, Lena. Bueno, pixka bat amorrazita ez dakit ez zote dagoen lehen setaren amaierako bikotarekin zer ikusi gutxi izan duelako bigarren setekoak edo? Bueno, aurrenengo zeten buelta emateko kriston pasara hartu dugu fizikamente eta energia asko gastatu dugu. Bigarren zeta, bita duka ondo hasilea, pare bat despiste dukik dugu, eskura eman dizki dugu pelota batzuk, gaia gaurri hartu dugu, bukaeran berriz engantxatu dugu, no zaila zan, baina bueno, bostea tope.
Azetentxioa dagoen, Joseba, horre epailearekin ez gertatu zaizu. Nahi ez ez, entzilua kristona, 30 urten pelota ikusten da eskua zabalduta, Beñati kantxa sartuta ez dakit. Bale, Beñate pelota pixka deuki du eta denboa galtzen aizala baino. Urrizak pelota aldatzeako 5, 7, 7, 9, zema denboa galtzeu. Zein du, Beñatek ez du ez dara inda, nekaben dioska hasi zailo eta ez dakit. Bueno, kontu, eia astera doalako 3. seta erabakigarria. Txapela 5 tantora, hoxe da, aholkua, hoxe da. Txapela, berezi hartu emate honen, Lena, berezi hartu txapela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hasi da kitarakoa, sakea eta tantoa urdinentzat, Segurola eta Juanenearentzat. Nueva cual queda, nueva. Berria zen gelditzen da. Asko etorri da Igurriza atzea. Nei Igurrizak pelota hori utzi bertziola gaine eskatu zion ondo. Usatu da biztigua. Partidenak. No, estamos en el 5. Hau, hartu mopa eta sakiko tanta, pasatu favorez. Mopake. Ari! Berria, guain burua, dale! Laua eta 6 zeden, erabili gabe. Eta berriz ere, aurkariek, ustegunean, autetako pilota atera dute. 3 pilotaka da. Laua netzei guztau zea, foskura, eta uste hori ez dola asko ibiliko. Uste baino maizago, atera dituzte Urrizak eta Martirenak autetako pilotak. Maiatzaren lehenean jokatu zuten bi bikote hauek, eta 3. seta 5 eta 4 erabaki zen. Gaur ere, Larri Bili. Aire, aurrera! Segurola. Urriza. Eutxi, Juaneneak, Urriza. Errebotean gaizto jarriko zaio hori. Juaneneari ez du biltzerik izango bana. Guaikon uste ja pelota motela izetiekin Urrizai laundu jola. Bati bat Segurola pasatzek iztik izen Urriza. Eta beak jotako errebote hoi ez dik gutxi ertendek. Bai, oso kostaudutik gaina jotakoa eta lekun gurutzatuta, gero horren antzako ezin ezko izan du da. Pelota motela. Ordu bete oraintxe, finala jokatzen hasi direnetik. Baina, altura, bea! 9 tanto egin ditu Javi Urrizak, 11 Segurolak, 9 Juaneneak eta 3 Martirenak. Ibairen sakearen zain. 26 tanto jokatu dituzte, 7. pilotarekin. 27. hau. Pasa! Pasa! Ondo gurutzatutakoa zen. Que bien, Marti, que bien. Baina, metro erdiko okerra izan du. Aztek aurrera. Erremontariren azken saioan gaude, Sagardoaren txapelketako finalean, 3. seta. Guain kontu zibilu biharrego sake honekin. Aber, nola sartzen. Ondo jetxitakoa, gurutzatutakoa. Juanenea. Ezin Urrizak aire zarrapatu, gaiztotu egin zaio eta aukera Segurolak orain. Aire! Toki gutxirekin, baina ez, txapa jodu. Frontisean ipintzea lortu bai Martirenak, baina botea nahi etzuen tokian. Lego biote ziratea, guatezen motera den, gu bizigu behar dio. Lego biote berri ere, una puta mierda do. Hau bateko iz? Hau. Altura más biotela. Frustrado tanto altura dena. Aurrez ateratako pilota motelura etzaie gustatu nonbait. Aukera. Porque esteo berriri. Badago, 6. altura. Venga, Baina ez dute jakin nonbait. Ez, egia segin dio pilotak Martirenari, 3 eta 1 aurreratu dira Segurola eta Juanenea. Da guain artea inertia izen da hain ongi pilota sartzen, da hor soltatze egon da ere bai, tako pixkoa dukitu dut. Eskutik eskutik mandio la pilota porkeri ura. Nola teko itale ba? Gurre botera jetzko behar dio. Etzeo bestere. Eta laburra,
Ahí no puede entrar. Aldapan gora orain gorriek. Intenta entrar como sea y arriesga. Bide xamurragoa, Ibai. itxuraz urdinek. Mala suerte, pero de pies puedes un poquito más rápido la anterior que se te ha ido. Pero mala suerte. Sigue igual de valiente y cruza el saque valiente. Pero ahora lo único que no nos da pena es saber lo que es. Que juguemos valiente. Y te enseño egin zion Martinena. Martinena bain te enseño egin zion. Bilau. Ikusten bipeta botatzen bakela, ez minutu. Y, Ariz, venga, Ya, guantxe, Bi tanto behar dituzte Segurolak eta Juaneneak irabazteko, lau Urrizak eta Martirenak. Bai, eta une honetan sakiak entzia Urrizai, garrantzitsua. Bai. Gora egin du pilota horrek, Frontisa ikutu orduko. Kastela, akik urrutzauta guizendek. Direzio harra eman dio. Baina pilota okerra izango dago, Ola atea den bezala eta gero ze botea indun ikusitare bai. Bai, ez teka, jau errebotea. Bigarren sakea ez duen beste gurutzatu eta Urrizaren zat. Egokia min egiteko. Uste baino gehiago zabaldu zaio. Juaneneari 2 eta 3. Eta guain gorripeak edudan, ze pilota atea. Está jugando con la nuestra. Venga, a ver si saca bien. Hogeita bederatzi tanto jokatu dituzte pilota honekin. Orain arte gorriek atera dute une oro, baina orain urdinak ere. Pilota honetaz baliatzen ari dira bolarari eusteko. Berdintzeko pilota gorrientzat. Bai, eta ala, esan zeo Martinenak Urrizai, a ver si sako bien. Valiente, Clariz. Valiente. Martirena. Sale. Ondo, atera du. Urriza bila doa, iritsiko alda. Osta, baina iritsi da. Juanenea. Urriza. Martirena sartuko da jokoan. Uste baino atzerago indio pilotak eta beheko postura sartu behar izan du. Segurulari pilatu. Errebotean zeinek. Urrizak. Juanenea. Apa, Marte. Martirena. Hau tensioa. Segurula, pilotaka da ona. Oso ona, bainat. 4 eta 2. Beharkiek txitakoa, defensan Urriza 8 erdien etorri da, baina bere paren pareta ukitu du eta deusein. Golpia tirazeok, baina asko erdendek eskarpaetan, Saldo, bizillo. Sakatzeko. Pilote berateko eta bizi gustatzeko netetzeko. Honek ere itxilo tonto. Ni beak izegi. Oaini jau, hobena, Oaini jau, hobena, Hiru aukerolak eta Juaneneak txapelak irabazteko. Y, peña, Juan, audea, Ari! Atera du Juaneneak. Bere azken sakea izan da, eta bukatu da. Segurolak eta Juaneneak irabazi dute Sagardoaren txapelketa. Partidako gorra izan da gaurkoan ere. Setean ondo bideratuta zaukaten Urrizak eta Martirenak, baina buelta eman diote aurkariek. Bigarrenean berdintzea lortu dute Jadik eta Ibai, baina 5 eta 2 nagusitu dira berezi hartuakoak. Azken txampan eta pronostikoaren kontra garaipena beraientzat. Bai, nik uste bikote bezala gehiago funtzionatu dutela Urriza eta Martirena. Urrizai lana pilatu itzeko. Nik uste aurrenetik oso ondo hasi dela, tanto bukauza, baina geho gutxi arriskatuik. Eta aurren bikote bezala ondo funtzionatuik bikote urdinak, eta nik uste horretik amantela partidua. Oso ongi aiatu die, txabelketa bukaerara, eta pareja haundi egin due, gero Juanene hasieratik ozkaka ikusi da, eta segurola ez hain ongi hasiera, baina bukaeran partidun sartu da, eta bere azpiko golpe berezi horrekin, lortu do, tanto desente ikia, eta bueno, partidu, politia ikusi du, eta... Endez, lepe boteta Galarreta pilotalekua, emozioa
izan dute. Partida gogortasuna ere izan du. Eta hainbestean gustora gelditu dira Hernaniko pilotalekura etorri direnak. Kaskoak eta saskiak enduta azte besarkada eman dioten elkarri. Eta une batetik bestera, eta orain Joseba Etxeberria hurbildu zaie, eta hemen dira hirurak pozez txoratzen. Ia, une batetik bestera hemen ditugun. Txapelketa hasieran Juaneneak jokatu ez jokatu zalantza handiak izan zituen 3 hilabete operatu eta gero etzekielako garaiz iritsiko zen. Sartu zen poliki-poliki, beti gora egin, eta finalera iritsi, eta irabaztea lortu dute berak. Eta Beñat Segurolak, batzutan bata ondo, bestetan bestea. Gaur ere oso ez dute biek agian goin baina nahikoa izan da egindakoa. Tituloz jabetzeko, Elena. Bueno, hemen ditut, txapeldunak, Aritz Juanenea eta Beñat Segurola, zorionak bihoi. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, Aritz, finalaren irakurketa bat, laburpen bat. Tensio handia, nik uste bi parejak ez duela guri eman. Baina, bueno, hemen finala tan importanten irauztia da. Eta Lemezko tramon gaizketxora eta gero nik klabe uste ondo dela Lemezko setari buelta eman digola. Lemezko setak aldo baldin baino, bite utzu aldoko ginen. Gero bigarren setan ere berrez iguala pasatu da. Beurak tensio honeken oitu daude, baina, bueno. Hirugarren irauzte dugu berrez. Beste behin, eta feliz. Beñat Segurola, pilotan motelak zirela eurenak, baina haien pilotekin egin diezuen minik handiena? Bai, hori da. Pelota aukerak eta ezagen nuen bezala pelota oso motelak. Urri zantzako aproposak. Baina, bueno, guk erakutzi dugu jozen pelotakin jokatzeko gai gara. Eta uste ditok izan partidu dela eta emezita txapela. Aritz, pentsa ez, ebakuntza egin, ia batere entrenatu gabe sartu, Sagardoaren txapelketa honetan eta txapeldun gainera esana zenuen, 3 edo 4 final jokatuta zinela eta oraindik bakar bat ere zenuela irabazita, hemen duzu lehenengo bat txapela. Bai, egia esan oso pozik. Inoketzu, neunek enun pentsatzen jokatzeare, uste nun putada handi bat imarri nola Beñatere, egia esan ikarri jokatu du berak, lagundu txapelketu zintzear, ez dakit nola irauzte duten ere, egia esan, jo kuartu jardunaldi, oso pozik, otsailan bian opeto nintzen, hau ninundik nion espero, eta honen jende asko dago, eta dene eskerraman, porque opeto eta gero ondo nahi zu betiki bazala, kuidatua, eta dene eskerraman. Unkituta somatzen zaitugu, Aritz. Bai, nahiko beratxa nahi zutikoa, eta egia esan unkitua. Mundu guzti bete final guzti galtzen itun, eta denak irauzteko zantzereten, nioak, eta ez dela importanten irauztia, hemen irauztia dela. Irazle bakarra aztenak kondutan, eta bat nahi nun, eta irauz dut, oso pozik bera ingatek. Nik atzen jende asko dauke, bete santzan dut, galarretera etortzen dut gainera. Eta hauten, behun denantzada, hemen torreren gazte guztik, nire famili guztia. Atia hango jendaola, eta denantzat. Baina, zeu ere unkituta, bigarren txapela duzu 6 hilabeteren buruan, ala jaina. Larrañagarekin irabazi zenuen, Beñakako txapelketa, eta orain Aritzekin erremontari Sagardoaren txapelketa. Bai, uste, kistoneki gare jainez. 6 hilabeten bi txapel, zeinek esan oso harro, nire buruakin, eta Aritzek kisto meritua. Esan du bezala, 3 hilabeteak eldi honda, eta idun txapelketa la hostiako indu, kiston pareja indu, eta, pozez joatzen hau. Bueno, segi orain podiumera, jende, bai, esan Beñat. Ezken nahi dut, nire familiai, neskai, eta bati bat, neguazten, untze egun osaba, eta aretzat, txapela. Hortxe dago eskaintza. Eta orantxe segi izazue podiumera, jendea zaiduzue, eta tira, jazo txapelak eta gozatu garaipenaz. Eskerrik asko eta zorionak bihoi. Beñat Segurola eta Aritz Juanenea ikaragarri pozik. Eta ikaragarri unkituta biak ere. Bai. Aurkariak berehala kantxaratuko dira, saribanak eta protokoloa martxan jarriko dute, eta bien bitartean behar bada, zenbakietan partidak zer utzi digun
ikusiko genuke. Urrizak 20 tanto egin ditu, Segurolak 13, 3 pilota galdu Iruindarrak, 4 Aizarna Zabalgoak. Martirenak 3 tanto egin ditu, 5 galdu, Juaneneak 9 egin eta 1 galdu. 324 pilotaka da, 101 Urrizak, Juaneneak 97, Segurolak 76 eta Martirenak 60. Iraupena, ordu bete, 6 minutu eta 52 segundo. 15 eta 11, Segurola eta Juanenea irabazle lehena bizikoan, 15 eta 10, Urrizak eta Martirenak bigarrena, eta 5 eta 2, gailendu dira Beñat eta Aritz, hirugarrenean 2023ko txapeldunak beraz, berriak biak, Segurola eta Juanenea, aurreko 2 edizioetan Urrizak irabazi zuen, lehen da bizikoa Zalduarekin, iaz Zubirirekin, eta aurten lehen da bizikoz erremontariko txapeli gabe gelditu da buruz buruko garailea. Tensio handia izan dela, aitortu du Juaneneak berak ere. Bai, eta bigarrengo kintzen beak esan dik partidutik pixkat hartzen da, eta neire ala irutuztak, hor pailiekin eukidit, gora bera txiki batzuk eukidit, eta holako gauza batek atea itea hau partidutik. Hortxe duzue, irabazleen poza, astiro, errepikatuta ikusita. Sari beneketa egitera berehala aterako dira. Agintariak, irabazleek garaikurrak izango dituzte, txapelak ez ezik. Azpi txapeldunek ere bai, eta denboraldiko edo txapelketako pilotari honenaren ere sari bat badute. Ikusiko dugu, antolatzaileek nori ematen diote. Oronaren izenean, Garikoitzan Eztoi, EITB-ren izenean, Joseba Urkiola, Xabi González, enpresaren izenean. Emozioz beteriko finala ikusi dugu gaurkoan eta sari banaketari ekingo diogu. Lehen saria txapelketako pilotari onenarentzat izango da. Eta Joseba Urkiolak emango du EITB-ko kirol zuzendariak. Eta saria Urrizarentzat da txapelketako pilotari onena. Zorionak, Javier. Txapela ez du eramango, baina pilotari onenaren saria bai. Buruz buruko txapeldunak. Eta azpi txapeldunei garaikurra emateko hemen dugu Garikoitz Ameztoi Oronaren izenean. Azpi txapeldunak mesedez Gorriz, Martirena eta Urriza Alorrenea Sagarrotegiaren izenean. Eta aurtengo sagardoaren txapelketako txapeldunak hemen ditugu Segurola eta Juanenea, zorionak! Hementxe Garikoitzek txapela jarriko dia aurtengo txapeldunei, zorionak berriz ere, eta beraiek berezi hartua Sagardotegiaren izenean jokatu dute, txalo bero bat beraientzat. Eta hementxe aldamenean berezi hartua Sagardotegiko Aitor berezi hartua txapela ere zuretzat badugu.
Parte egin diote Aitor Berizartuari bera ere. 2023ko erremontari bukatu da Sagardoaren txapelketaren 13. edizioa. Datorren urtean 4. eta bien bitartean San Fermin garaian antolatuko diren txapelketak eta bar, ez da erremontari faltako? Udari eziteke erremonta diritzako epokaik onena, partidurik egitena, eta udaro parua egongoek, seguruna. Bai, banakako txapelketare hori izango dut arten, eta astez irikiko dela pentsatzen dut, aste neun pare baten edo abuztun, da beti garai ona izan du erremontetzako udara. Eskerrik asko bikote, eskerrik asko, Elena Azpeitia, erremontea bizirik dio Oriomendi 2010 pesaren leloak eta gaurkoa bezalako egunekin indar berdituta aterako da jokan molde hau, lepo bete da Galarreta pilotalekoa ikuskizun ederra izan dute bertaratu direnek eta berriz ere torriko direlakoan, gora erremontea. Gabon pasa! Bai, gabon pasa! Gabon!